Bueno, kaixo denoi. Hemen hau aurkezten nire hirugarren liburua. Lehenengo liburua eta nonian esan nuen hiru atako nitula, osea que, bueno, hiru trilogia horren azkena izango litzake hau. Eta aurrekoetan bezala, pues nire abesti zahar batzuen partitura sartu ditut, bertan 13 abestiren partitura daude, letrak, eta gero barruan daude ere bai argazkiak, argazkilari ezberdinenak, oso argazki politxekin. Eta noski liburuaren barruan dago beste disko bat 8 abestikin. Zaharrak berri izena duena, nire arrebakin batea atera etena. Eta 8 abesti horiek ere partituretan daude. Partiturak esan zenbakien bidez eta solfeon bidez dagola. Zenbakien bidez da solfeo ez dakitenak ikasteko eta hemen metodoaren nondik norakoa azaltzen dare bai, hasieran. Eta hoxe, hemen daukazte liburua, ea gustoko zuen.